etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzia hirugarren saioko 34. atalera, gaur berriz gabiz, ja udan, kriston beruakin, eta, bueno, dakizuen bezala, naiz irratian izaten ga martitzen, astearte, eta larun bat gauetan, gauertitik aurrera. Gainera, ostegunero, zuzenian Gamerauntziko Twitch kanalian izaten ga, eta gero 8 txapa irratian. Gure saioa, oin hasten da, 6:30, eta gero entzuten dozuena, ikusi ahal izango duzue baita, bideos, ero podcast bidez. Gamerauntzia komunitatean berri izateko, azken aldian esan dugun bezala, gamerauntzia.eus webgunean daukazue, informazio pilo bat dago, agendak, analiziak, gameplayak, danetik. Eta gero Telegram kanal bat daukagu, non eztabaidak eta gauza askori buruz hitz egiten jarduten gan. Eta gonbidatuta zarete bi aprobatzeko. Gaurkoan, ez dago horren beste albiste, baina gauza potolotxo batzuk badare, eta alde batetik Apple buruz hitz egingo dugu, baita beste VR teknologiako aparatu bati buruz, eta, gero oin hasten dien ekitaldi, hasi dien ekitaldi inguruan hitz egingo dugu, ze badugu olako nobedaderik. Eta denbora baldin badago, egingo dugu analizitxo bat. Nerekin dare hemen ez dakit barrerak entzun dien edo ez, baina Arik, Odriozola eta Landerun zueta, betiko bezala, haupa, giak, semoduz. Haupa, txandeon. Bai, beroa, egiten du. Dano berotan, igual gaur moteltxuago ibiliko ga, lapsusen bat egongo da, hori barkatu jako duzue, eta, hori da. Nik uste dut, espadukazu eser esateko, aurrera eta hasingo gara, ez? Bai, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Gaur ekarko dugun lehenko albizti ez dakitxe amengoan txate horren gustukoa edo gogokoa badan. Applekoak urtero moduen euren Worldwide Developers Conference aurkezpena egin dabe, hastion. Eta betiko moduen bere gailu barrizek, eguneraketak eta abar izen diren nagusi. Baina bideojokuntzako tarte txiki bat ere egon da, ezta? Egiz da Applek normalien, ez da bela askorik sakontzen bideojokuen monduen, badekoz bere guzatxuek, komentiko dugu ez, baina ez da beste olako teknologia enpresa handizen moduen, jokuetan ibiltzen askotan, ez? Orduen erakutsi daben, bideojokuri lotute erakutsi daben eguneraketa edo berritxasune, ez da igual imaginitan gendune, suposatzen gendune, baina egize da tresna nahiko interesgarrize erakutsi dabela, ez? Sagarran enpresakoak. Game Porting Toolkit, deitzen da, tresna hau. Eta da, Windows sistema eragilerako prestatu datako bideojokuek Mac OS-era eruteko tresna bat, ez? Azken finien, Linuxeko jokuen egoerie jarraitzen badozuen, Proton edo Wine tresnan oso antzekoa da, edo berberaz, egizan horrek dekoz oinarritzet, ez? Modu horretara, ez da Macen sistema eragilerako berezko jokuen bertsinorik edo portik prestatu bier, baina, gauza garrantzitu desan bier da, garatzaileek joku honek euren gailuetan, Macen gailuetan, zer moduz funtzioen daben probatzeko balizegarrize dela nabarmendu dabe arduradunek, ez? Horrega zerren dabe, portak sortzie bidregarrize den ezagutzie. Hau da, berez, ez doguz jokuek ofizialki ikusiko, portan tresna hau erabilitzen, baina berez erabilik ez, ja publike da, berritratu dabe tresni bera, eta, jenti bila probetan, ez, hainbat joku, ja zelan funtzionetan dabe, zelako errendimendu dekien. Eta egize da lan dabe, momentuz, DirectX X15 sortutako bideojokuek bakarrik funtzionetan dabela, tresna honegaz, orduen DirectX zaharragaz, anti-cheat sistemakaz, DRM sistemakaz dabizen jokuek kanpoan geratzen dira. Egize da, gaur egun, egizan DirectX X15 oin ja hainbat urtekaratu zen arren, ez da oso horren beste joku, hau esklusibok erabiltzen dabenak, baina baten batzuk bai, adibidez Elden Ring, Cyberpunk edo Diablo 4 ja martxan jartzi lortu dabe Mac gailuetan, ez? Neik, pixkat arritze zaitena, orain Apple M2 Maxean egin dute proba, edo bideoa
bueno, Twitch ikusten nahi dianak hor ikusiko duten bideoa. Eta esan dute prozesailu oso potentea dela, ez? Gaina prozesailua gai GPU-a daukana, APU bat. Eta erakusten duten erresoluzioa 1080 azpiti daun erresoluzioa da, eta FPS-a, bueno, bai, 80 dia, baino ez dakit 1080 azpitik egotea erresoluzioa oso gutxi dut ez gaur egun, orduan. Bai, a ber, ezerrez edukita ondo gongo da hau, Mac bat daukaten antzat, baino... Alde batetik esaten duzu, ez? Jo, ez da aparatu bat gertatuta dagona bideojokotarako, bentsa bideojoko potentiak ez ditxu mobitu izan. Nere ustez, bentsat, ez? Beti egon izan die batzuk, bideojoko batzuk, Macosen munduan, baina... Bai, adibidez, justo egunotan iragarri dabe azken bat, Kojima gonzan Death Stranding, ez? Makeko bertsioa iragartzen, orduen, esango dugu gitxe gora bera ontzen momentuen port ofizial batekon jokurik potentinetarikoa, Death Stranding pata dela. Ja. Bai, eta esaten duzu, jo, tarjeta grafikoa bai dauke berez potentia, igual ez dago hortara inbeste bideratuta, baina azkenean bideo edizioa eta irudio edizioan, ez? Asko erabiltzen da Maca. Eta agian hortara bideratzea izan lehike, baina, karo, dauke eukiko da atzerapen bat, libreria honek adaptatziakin, zuk esan dozuna, azkenean DirectX 12 egongo da momentuz garatuta, eta, karo, beste dana montatzeko biako da behon jokan lan asko egitea. Eta karrora igotzean neku lertzen dut, azkenean ikusitza zela dagoen bideojokuen merkatua, zelako puntxa egin daben Steam Deckarekin, Asusa nola igo danez, azkenean nola da bien mobitzen dana, eta batez be jendiak plataforma berriak zelako ondo hartzen dituan, aukera hau zabaltzia erentzat, da... Batez be ja etxien deko zuzen plataformak, ez? Azkenean, hori da... Bai, eta jende asko ezagutzen dut, ez da bena erosten Mac bat, esan dalako esken jolastia gustatzen jat. Eta horrek asko mugatzen doz. Eta gaur egun hori ja Linuxekin desagertzen dabil. Bueno, aparte gero PC batian beti instalatu zenke Windows, Mac baten be posible da, baina bueno. Kriston liantea da. Mira, egin da dago, eta... Segun justo ze aparato daukusun parian, ez da? Baina bai, esaten dutena da, eran natural batian jolastu izatea Mac batekin, seguramente erentza salmenta gehiago da, doan aurrera. Hala da, nire harretxestena da, ez, hori dinuen benta barriro, ez dala, euren asmoa ez dala tresna honetan gelditzi, baizik eta tresna hau testietako izeti, ez? Zotu lertzen, ze badekien jokaera hori azkenian, ze nik suposatzot protonen antzeko sistema bat montezkero ondo funtzionetan, erabilerraza dana, ez duzu besterik bihar, tresna horrek ondo funtzionetan badaben, klaro. Argi dago hortuk sartu mirrezela, goza preste bihar ditzela. Baina ez dut ikusten, ez? Garatzai entzat hau erakargartzea denik esateko, abitxu, oine alda jolastu, nire jokure Mac baten, porta ingo dut, ez? Osa hori berez ja ingo biela, suposatzea dut, ez? Ja. Ez dakit, hori nire ez dut ulertzen, ez? Igual da bez amore motea gaitxik, ez? Garatu niretako, ez dakit. Gero bai, komenta behar da hori, taldian, Telegrameko gamerontzian taldian komentatu zen gauza bat, eta niri potentia bentzatzega, ze azkenean, esan zen, ez? Winek eta Protonek egiten dugu hori, Mac eta Linux oso sistema antzekua di, ero bentsat funtzionamentu nahiko antzekua daukenak, eta seguramente fusilatu leike Proton Macerako, egin handi batian, eta seguramente egingo dabe. Ze aurrekari asko dago, lo pasa que, bueno, lizentzia aldetik igual ez da izango bere garaian zain beste erresa, baina ikusiko dugu, abese gertatzen da. Hori, gustatzen jakoen nahi pixkat hemen tripak, seguramente joku asko gongo da. Ikuste zute bideojoko garatzaileak portatzeko erramenta hau erabiltzen Macerako jolasak ateratzeko? Karo, itema zeban zehose Protonen bezala, nahiko bizkor, ez? Esfortzu handi barik, nik uste baiet. Nik ez edan garbi ikusten, Zein da diferentzia, esaten nahi dut. Segun, estatu batetan kristonetako Maceko oinarria dago, jende pillo bate dauka Mac, eta hemen gero eta gehiago. Bai, baina Maca daukaten jende horrek bideojokotako target bat da. Baina gertatzen da bideojokoak gero eta gehiago zabaltzen da biztara. Hori bai.
Elden Ring eta Zeldak oin eukidaben oi hartzuna, oin dala 5-10 urte beste joku batzukin ez zala egot. Ez dakite, zuek sentidu duzuen hori bai, baina... Bai, Zeldarekin bai bentsat. Bai, oza, nik hori betxe dut, azkenin, erreza badan, ez, portiti, edo... ez da muleti ebez, ez, itxultzi, ez dakiz lan deitxu, ez, guainek etzen daben funtzioari zaiz lan deitxu. Azkenin, honek... Da, ejekutatzia, ez? Bai, hori da. Ze, azkenean, Winen izena, da, grazioso, ze, akronimoa da, Wine is not an emulator, da, Wine ez da emulatzaile bat. Ez, azkenean egiten dabena da, beste era batera, ero benetan zerotik interpretatu, ez, Windowserako eginda daren programak, holako gauza bat. Hori da, hori erabiltze badan bakarrik, garatzaile entzat, oza, nik uste bai animeko zela, segatxik ez, baina, zekaro, ja beste lan bat eskatzen badotxien, ez, benetan portien bier badaben beste, euren diru eta esfortzu ez, sartunde hor, ez dut ikusten horretan sartuko dizenek. Baina, gero gainera, jolasei soportea eman berdiozu, Ez da soik portain eta ja, gero soportea eman berdiozu, jendearen keja, jendearen arazoak guzti horiek, eta ez dakit ze puntutaraino. Nik hori baloratu da makak, eta garatzaileek, ze puntutaraino interesatzen jakoen hemen esfortzu bat egitea, baina azkenean, Steamek ez, indaben apostu hori, Apple gaida egiteko, nik uste dut, baliabide aldetik bai. Gertatzen dana ez daukala historikoki trajektoriarik hortan. Eta gero baita ere ikusi deuna, ez? Leno aipatu etena. Atera duten bideoa da Appleen azkenen ordenagailuaren bertsiorik onena, eta 1080pko resoluzioa baino bajoagoa, zala 1512 bider 800 piko zan ikusten zana bideoan. Hori niri raroa pentsatzen, jaz. Eta horrekin 80 FPS... Gutxi pentsatzen, jaz. Eske. Bideoa, berez grafika potentiak eukibide ditzu. Gertatzen dana ez darela bideratuta, eta hori seguramente implementazio hobe bat eginda optimizatu izan bia da. Nere ustez, ez da. Ez dut ezagutzen, evidentemente, eta gainera Maca pixkatu horren geratzen jaz, baina begiratuta bakarrik karakteristika. Bai, aurreko berzinotara birin adibidez, hortnuntzaz izan apuru eta emulazioan munduen mobitzen Macan barruen, ez? Bai horregaitzik eta bai hau metal, ez? Apize edo tanadalako gaitzik horre errezau esan pagaratzi, ez? Alako guza garatzi, Baina bai, baina hartien ez dugu eser ikusi, oin bai bada egizea apurute mundu horretan saltzen da bizela, ganera Applek bere arpidetze zerbitzueko bai, bideo-jokuena, oso arrakastatxo ez arren, eta bertako esklusiba gozeta dana. Horren igual bai, denporigaz bai ikusten dugu injerra hartzen, ez? Bideo-joko munduen injerra hartzen Apple munduen. Ea bai, ikusi horkoa. Desde luego erabiltzaile asko baintza badauzkate. Gero ikusi horkoa. Zeiten den. Ba, bueno, Lander. Ego, bai, Appleekin jarraituz? Jarraitzengo dugu, aipatu dugu ez, bideo-jokuntzako guza pare bat erakutsi bizela. Eta hurrengoa, igual ez da guztiz lotute, baina zentsu batien bai ez da, ze euren errealitate virtualeko gailuek edo betaurreko aurkeztu da bez azkenik. Hainbat urtez, zurrumurruek eta, tanetarik erakusten ez, hor filtrazioak eta egon dire. Apple Vision Pro deitzen dire. Eta adan da bez tire benetan, errealitate virtualeko, edo betxet utxek, tire horretarako bakarrik. Errealitate mistokoak edo, beste zentsu bateko betaur gailu dira azken finien. Orduen, ez da be oiko VR-erako balizo, gizau da, errealitate areagotu edo onatxe zagutzen dugu moduen. Eta kasu honetan, bigarren pantailien funtzioa beteko dabe. Bertan aurkezuen bidizan ikusten da, momentu baten, PlayStation 5-eko DualSense agintiegaz, alako gafak erabilitze, olako pantaila bat sortzen da bera aurrien, eta NBA 2K23 jolasten da bilela, ez? Lander, galderat, ze bideo ez dut ikusi, baina, ze egiten du, zuk realitate virtualean ikusten zu telebista bat egongo balitzake bezala zure aurrean? Zure gelan, bai, telebista virtual bat bezala, bai. Hori da. Nik ez diot, zentzu handirik aurkitzen, gero zango duen gauza bategatik, pantalla bat. Badara aplikazioak pelikulak ikusteko, egongo bazingan bezala zine batian. Bai, Steameko erakekoa adibidez. Steamekoa egon da nao, baino, joder, ez tezu justifikatzen realitate virtualeko beta horreka geroztea horretarako, nire ustez bentsat, Eta are gutxiago, gero, esango duen datu horrekin.
Baina, bueno, Bai, hori, aipatu dugun funtzio honegaz, bestire joku askorik ere abila izango, balen aipatu dugu esa Apple Arcade arpidetza sistemia, bertan egongo dezin jokuekaz funtzioniko deuz, hor jenti egon da, ez da PlayStation bosteko aginti egon dalez, ba, egualako dala Connecte PlayStation bost bat, edo da nadalakoa, ez dakigu oinoko, joku honekaz funtzioniko deuz, da momentuz, hasikeran 100 bat titulu egongo dire horren artien. Ez dire asko, egiz izan. tontakeria tela, Ander, jokoak ikusiko dituzu 3 dimentsiotan, edo baita ere pantailan ikusiko dituzu, hori bakigu? Ez, pantalla magarrik. Osea, realitate virtualeko antijo batzu dira, 3 dimentsiotan ikusteko ez dutena balio. Hori da. Vale. Sí. De hecho, gero beste hainbat gauza erakutsi da ez bakarrik bideojokuenak, baina batez ikusi dizena momentuz dire pantaiak, ez? Normali nolako erletzen mistoko betaurrekoak iragartzerakoan, ba ikusten duzu, ez? Lan erletzetara gotu egaz, ba alako, ez? Erakinek edo bestiek eta bestiek sortu aldizela 3 dimentsiotan. Baina justo Appleen aurkezpen honetan bakarrik pantaiak ikusten dira, pantaia virtualak. Google Glasses batzu bezala, baina ondo. Bai, hori da. Ondo ikusi, baina. Hori da. Hori da, 15 urte berandu hau eta oineko lako tamaina arraldo iagaz, ez? Hori. Baina hori petxetan gendun hori izango zala, ba, gitxi gora bera, hauze da, ez? Ba, lehioak zabaltzeko eta zure aplikazioak zabaldu bertan, talako gauzak itxeko, ez teko horren besteko kontue. Da orduen ja, maierara aldute, ja bai izan dugu zendan. Pega edo, ez? Hankasartzerik handizenan ikusten mundu guztizentzat. Hori, cierto. Hori erosten da berak, nahita erosten da. Hori egize da. Ze, bueno, presizo aldetik, ba, oinartin ikusi dugun, astakeririk handizenetariko da, ez? $3,500 eskainatuko da, datorren urte hasikeran. Eta, hau dana zagutut ez, zertarako balizioko da ben, zelako mugak eko da zen, bai, segurunik ez, kristuen kalidadiko da pantaiak. Europan 4.000, tranquil. Bitxu, igual ez ikusten lehen euroan kontu, ez dakitzea, ofiziala bada 4.000. Ez itzulpena, baitxiz, ez que gainera igoitzen da presioa. Ba, bai, hone dire Apple Vision Pro honek, ganera, komentan da, $3,500 azteko. Gero gongo dire beste bersinio batzuk edo nadakoa, da garresti zau izango dire. A ver, gogoratu zaitxeste, mesedez danok, Apple Mac Pro Wheels Kit. Osea, Apple ordenadoreko lau erruberan kit bat, bai. $600 balio ditu. Die, ordenadoria ipintzeko erruberatxo batu, vale? $600. Eta beste zertzen... Horreko access aldi ditzuzu, zeirunian, ez? Eta iPaderako baitare, arkatza, zenba baliozun, barbaria atera zuten. Hori, zuherri garesti. Ez dakit. Bueno, hori ez da arditzeko, ez? Beta horreko honek presizio ordean estretie, baina eskalan dabe, jentik esaten dugu ez, bertan aurkezpen iragon zirenak, behin presizioa iragarri binien, entzuzala ez, alako oi hartxun bat desesperazioan, ba, bueno. Meme bat, baina memea ezin da, karo, erosinek ezin dago. Hau da, jende aberatzantzat eta kapritxoa daukanantzat. Kapritxoa da, azkenien beste edozein, osea, berez VR beta horrekoak be hau eitzen dabe, ez igual horren ondo, baina olako ekosistema virtual bat nun erratetara egotu ikusko duzu, igual ez horren besterako horren ondo ez, baina eske altzu behin, komente dugun ez, Steamek bere aukeretan badeko olako sinema virtual edo areto virtual bat sortzeko aukerie, eta bertan, ba, hori aplikazioa zabaldu eta bestelakoak egin ez. Bai, 3.500 barbaridadea tirutzen zaita. Bai, barbaridadea. Osea, erosila izketzu, gaur egungo betaurreko normal batzuk, adibidez, gero beste ateatik itzen gode, baina Meta Quest 2ak, edo zila izketzu, olako 7. 7? Ba, 500 euro inguruan egongo dira. Orduan. Zutxe PlayStationa, Xboxa, ordenagailu txuge, eta beste betaurreko normal batzuk, eta listo. Ez dakit. Guztan Meta Quest 2, deskuidatzen basa, €350 Beira. Baina horren presizioa untxe merketu da. Untxe komenteko dugu nurrengo albizti gaitxik. Horea. Venga, pasatzen gea albistez, eta, bueno, errealitate virtuala deitzen dioten batetik, pasatuko gea errealitate virtuala benetan dam aparatu batera, ez? Bueno, Meta ezagutzen duzute, Facebooken izen berria da, baina, bueno, Metak bere garaian Oculus erosizun, enpresa, errealitate virtualeko betaurrekoak egiten zituna, eta bere betaurrekoak ateratzen hasi zen, Meta Quest izenekoak. Lehenengoak atera zituzten, ustet kablen una ziala, gezkiz banao, eta batipat
booma etorri zen, enpresa honei, VR-ko betaurrekoekin, bigarrengoekin. MetaQuest 2ak, ja zian bat alde batetik inalambrikoak zian, eta bestaldetik betaurreko behaiek integratuta zamakien txip bat, eta orduan jolasak simpleki bertan ejekutatu zitzazketzun. Ordenagailurik eta beharrik izan gabe. Hortaz, jende hori asko hori erosizun, ze versatilidad hori imatez izun, ordenagailua beharrezea izateko, gero baina aukera zeneukan, ez dakit, wifi-tik edo kableak konektatuta edo biak ordenagailura konektatu izateko. Hori da. Ordan oso betaurreko versatila zian. Tana precisa aipatu behar da, ez? Egiz esan, hori dana inge, lehen komente dugun, ez? Oinirurun da pikuen dago, baina astren zan iezen, zen 600 euro dolako zozer. Bai, hori bat. Pentsatu behar dezute, 600 euro izan da, jende asko izan dezakela, ze gareztia. Baina, betaurreko haiek estrenatu zian momentuan, nahiko punteroak ziala baitare beste teknikoki, erresoluzioa eta bestean gauzatik. Eta hori, azken finean betaurrekoa zoik iztia, baizik eta ordenagailu bate makite jolasak ejekutatu alizateko, hortaz 600 euro presiona zan, eta beira orain 350 dago, beraz, ondo. Baina, hori MetaQuest 2ak izan zian, eta, aste honetan aurkeztu du MetaQuest 3a, oinordeko izango gana. Eta, erakutziko aurtengo, 2008ko udazkenean publikatuko da, kaleratuko dira. Eta, berarekin batera, hainbat bideoko etorreko dira. Esan beharra dago, zenbait bideoko zeizaten diala, esklusiboak Questerako, beraz, orduan, pentsatzeta hori aprobetxatuko dutela. Kaleratze data zehatzik ez dute aipatu, esan duten bezala udazkenean iritsiko dela, baino anuntziatu dute prezioa. Eta da, 560 euro, 128 gigabaiteko memoria daukan modeloa. Beste edizio batzuk egongo dira, bai, segurazki, memoria gehiago daukatenak, logikoa da, gaur egungo jolasak ikusirik gainera zenbat okupatzen duten, baina haien presiorik ez dute esan. Betaurreko ideai dagokionez, zehaztapen ongoia daukate, berezmen handiagoko pantailak, hau eskertzen denak, Damianek zehazangoit, gu dauzkagun Lenovo Explorer iaia lehenengo generazioko horietan, rejila pixkatan zematen dalako begietan. Gaur egun asko mejoratu dute, bai lenteak, bai pantailak. Potentzia bajoa da, hori da. Asko. Orduan berezmen hauek ja bastante mejoratuko dira. Eta bi kamera izango ditu betaurrekoak aurrean. RGB kamera bikoitzak izango dira. Eta gero zentzore bat izango du sakonera zentzorea, ez? Horiek erabiltzen dira azken finean zure buruaren mugimendua hobeto zeiteko. Hobeto lokalizatzeko. Eta ero baita ere aginteak batzutan erabiltzen dituzu, aginteak betaurrekoen biztan dauden momentuan, aginteak, eskutako aginteak ere lokalizatzeko laguntzen diete. Garrantzitsua betaurrekoi daukionez, tamaina esaten dutenez, 140 murriztu dute, eta hau asko eskartzen da. Ze betaurrekoak tipa batzuk asko pixatzen dute, eta denbora bat jolasean ibiltzen zeanean, burua pixan nekatu iten zaizu, eta gainera bero asko ematen dizkitzu. Udan, VR betaurrekoak oso... Ez baukazu aire girotua etxean, nik ez da gomendatzen ibiltzea, ze izardita mokatzen zuta. Nik hori txikitxen eban Alex, Osa, honitzen disfrutetan pilloa, baina, karo, udaz izan da, eski amaitzen eban, ja zora betututa dana partidetan, Eta, errendimendu aldetik ez, esan dugun bezala, jokoak beak ejekutatuko ditu, ejekutatzeko aukera izango da. Esan dutenez metakoek, Quest 2an errendimendua bikoiztuko du, beraz alde hortatik ondo. Zelenokoan, de hecho, gemerantziako ikerrek badauzka betaurkoak, Quest 2ak, eta probatu genuen, eta nahiko ondo zabien. Hau da, nibentzeta harritu nindun, bertan ejekutatzeko hain ondo ibiltzea. Bai. Nik uste dut hori, ez? Alex batera jolastu alizatia, karrik kaskuekin, ordenagore barik, hori puntazoa dela. Suposatzen alko dala bertan, ez? Igual bigarren inez, baina hirugarrenaka suposatxo bai. Hori izaten nahi dut, hori izango esan etzate marka politxoak.
Bueno, esan dutena, katalogoa zeleno esan dugu, Quest Biak katalogoa zeukela, bueno, retrokompatibilitatea hongo da, Quest Biko jolas guztiak ibilia izango dira, oda 500 bat joko dauzkanak. Baina, bueno, joko berriak ere etorriko dira. Adibidez, Samba de Amigo, Attack on Titan, Unbreakable, Vampire the Masquerade, Justice, Baldur's Storms eta beste batzuk. Gogoratu, errealitate virtualeko betaurreko hauek independenteak direla eta ez dutela besterik behar funtzionatzeko, hau da. Esan dugu bezala, behaiek ejekutatu ditzazkete jolas batzuk. Alare, ordenagailura konektatu aldezu. Pentsatzen duk ere instalazioak eta egiteko, bertatik egingo duzu automatikoki. Bai, berak saltoki zeukitzen mandan. Hori da. Instaletako wifi bidez da, bai. Eta bestela nahi baldin baduzu ordenagailutik nahi duzuna instalatu zeinke. Ez usted Facebookeko kontuak behar dezula eta dendatik instalatu. Baina bakarri dendatik? Bai. Baina hori, gero aldozun egin da, HDMI bidez edo ez dakiz sarrerarekon konektor horrenagailu eta bertan Steam zabaldu. Hori bai, Steameko jolas. Ja, baina beti entxufauta. Ez dira kustu bai, ez dakik wifi bidez. Igual wifi bidez. Zuzi irakurrenean baietz, baina... Ez hori izango zen txukuna, azkenean erabilia izatea inalambriko kontu hori zure jokutara jolasteko. Berriz erosi behar barik. Ja, ez dakit, azkenien, lagada nahiko txugongo da, horrego asko dauz mogimendu. Bueno, azkenien streaming bidez jolastu bada Stadia eta olako plataformekin. Bueno, eta zure sare lokalean naizea jokatzen, ez da hain besteko... A ber, etxearen bestaldeko puntaino juten mazea, igual laga egon lezke, baina... Ez, baina eukitzen mazu gigabit bat, ero... Hori da. 5 gigaherzioko hori da kanala. Takitz. Ba, bueno, gogoratu behar da esatea, ez badao sorpresarik, betaurreko hauek ez dutela konsoletarko balioko, normalean ez dutela balio izaten, PlayStationa bere betaurrekoa gatea zitun, eta etzaio komeni bere ekosisteman beste aktore bat sartzea, beraz, arraro izango litzateke balio izatea. Xboxen kontua diferente izalaizke, ze Microsoft nahiko irekia data. Eta, bueno, iraiak eta zazpian, MetaConnect izeneko eventua izango dugu, eta xetasun gehiago emango dituzte, beraz, interesatuta da ona, gehiago itxean beharko du. Ni nire ustez, nahiko betaurreko interesgarria dia, ez dia oso garesti dian betaurrekoetarako, bueno, behiratu erko ze resoluzio eta ze frekuentzia aktualizazio tasata daukaten, baino betaurreko onak irutze zaizkit prezio razonable batean. Ez Applena lehen ikusitu bezala, ez dianak, ez errealitate virtualeko betaurrekoak eta prezioa disparate badana. Orduan. Bai, nitzako nahiko txukun, orokorrin, eurokoak peia nahiko interesgarri segitxeat, segiz izan. Bat zuen presio jaitziera honegaz, ez? Ze, igez proben egazan nien, konpareta honekaz aipatu duzu zan, ez? Lenovo Explorerrakaz. Supererosoak, ja nahiko tamaina txikizedekila enjaten, ez? Eta honeko niko txikizego ditzen, ja, haitzen, zuzan gotut. Bai, nire Lenovo Explorerrak saldu eta hau hartu benoke. Eta, karo, bia bai, baina irua tiratzen dago. Bai. Zata bizoriko gandeko dez, probene bala Resident Evil 4 originalan VR bertzinoa, bertan instaleta eta dana, eta jo, sondo ibitziren bigarrenan, orduen. Bai, benetan, gaur egun, seguruenik, osaspasun joan gure, ez dakit, Valfindexak zelan egongo dizen, egizitan, gaur egun. Oso garesti daude, aurrekan behiratu nuen, eta oso garesti. Ez dakit mereziko da, bada bai, honen Quest 3 aldien, adibidez, fortun. Eta gainera, Valve Indexian ez dira jarri ger kamarak paretan. Igual bai. Leno bai uste duentzat. Igual bai. Karo, beste aukeri da, ja PlayStation bosta badiko zuen PSVR bizen bile jutia. Baina hor, garesti, antzeko prezio daiko hori bai, baina karo, gero beste muga batzu dauz, da dire jokuek. Gaur egun ez dauz horren beste. Eta segurin ikungo dire katalogoan ditzen, eta... Bueno, Lander, eta konsolarako karri behar dio izula. Hori, karo, hori zera beste gauza bat. Jo, eski esengo esan PC-erako bebai konektalizeti, Claro, eski ordan puntaz. Netzak klabia hori da. Irekiak izatea, alik eta behien. Arraro entzez zait hori PlayStationak adibidez ez jartzea PC-era gore balio izatea, ze bere ekosistema itxia mantentzen du PlayStation. Solamente PlayStationan betaurrekoa funtzionatu aldute. Eta gainera PC-era merkatu bat irekitzen duzu, jende pila bat erosteko. Hori da, jokuek ez atara arren, osea, VR jokuek PlayStation bosteko esklusiboak izen arren, kriston merkatu duko zu hor. Ja, eta horrekako ondo bada bizen, joder.
dana jongo ziren. Erraz esaten dago oso ondo dauzela, eta 600 euro balizio dela uste dut, orduan, bueno. Bai. Bueno, auskalo. Teknikoki igual esan deguna zaila da egitea, beraz, ez gera sartuko, baina... Bueno, urrengo... Sony ikerdeketan. Hore da, Sonykin sartu horretik, urrengo albistera pasatuko ga, eta, bueno, Japoniako beste batzuken sartu geinke. Kontua da, pasaren astean, komentatu ginoan, zerela ekainean orkespen pila bat, eta zerrondatu gino zen. Ordutik onna, beste enpresa handietako bat gehitzu da. Eta, bueno, Geoff Keighleyk saldu dozkun bezala, Summer Game Festian egingo den ekimenan barruan Capcom izango dugu baita. Capcom aurten oso potente etorri da, eta gainera Capcom Showcase bat izango da, hau izango zen urteko aurkezpen handia ero serioa, esan izango beste txiki batzuk bezala, Capcom Spotlight, adibidez, eta izango da ekainaren 13an gaueko 12tan, izango zala programa hau FM-an emititzen den momentu berdinean. Orduan inbiako dozena da, entzun programa, eta gero, ordu batak aldera, ikusi ja, nana bukatuta dagonean. Broma da, bueno, edo ez. Eta momentuz ez da behola bideojoko berririk aipatu, egia da urten oso potente da biztela, hor dago ez, adibidez Street Fighter hori, ez banago oker, ez bestela zuzendu, nabili azkenengo jabetean nahiko buruak enola baina bai, hola da. Eta alare, Dragon's Dogma 2 edo Exoprimal aurrekusten die. Azkenean euki ginoan, honen Dragon's Dogman holako aurrerapen txiki bat. Eta geroz, zalantza bat ez bedien Resident Evilen, edo Monster Hunter, Dino Crisis, Onimusha, Orse egon gotedan, eta aipatu duten Street Fighter 6-dako beste DLC-en batero iragarriko da ben, ja martxan dago. Eta, bueno, zuzeneko berezia izango da, da Capcomen 40. urteurrena ospatzen da, eta, bueno, txurian ez asmoa dauke erak be bai, askotan ez da jakitzen, esan dut igual irtetzen eta normal egiten da, baina... Ja, bai, gana bat zuen japoniarrak, ez? Hori da, ez du jakitzen oso ondo, nondik irtengo da ben. Baina, bueno, itxura danez zehose egonteko aukera dare. Eta, gero, zabalduko da museo virtual bat, Capcom Town izena daukana, oin sartzen baldin basate webgunean, ikusiko dozue esaten dabela, ondiokanez, itxoin 13 arte guztu gala, aurkezpenakin batera zabaltzen da. Bai, da. Eta, momentuz, ez dakik guzti egongo da, baina, bueno, kuriosidadia zabaltzen dau. Bai, 40 urte ez direk itxi azkenien, eta, jode, hau, haurek prentza horrien hori jartzen da, 40 urte urruna ospatzeko asmoa dekiela, osake, espero iragarpen erdik potenteren bat egotia. Igual gero ez dago ez auskalo, Ba, ez esatia, bueno, bai, eta showcase hau izan da. Ja, izen leike, lasai baten ganera. Hori da. Bai. Eta, bai, esan horitz? Ez, esaten joan, Resident Evil anuntziatzen badut ere, izango da, orain di berde dagoen Resident Evilen bat, ze azken atrazena oso gutxi da. Bai, Village eta Resident Evil Dawn remake oin gitxi urten dira, eski egiz eta baita roiela ritmo bat Resident Evilekaz. Hori reia da, bai. Eta gero ez dakit, eta igual da bigarrena remake, osea, remaster bat izan barit remakea. Bueno, hori atara bien berez, oin gitxi alako eguneraketan dibeten gozan pezen gauza pilo hartu basena, eta... Baina entzulotan bat hon bati, ni jolaztunan bere garaian bira, daukat bisa berruxa, baina, asko gauza pilo bat aldatzen di, bat ez benetan da remake bat, aldaketa askokin. Baina, ez dakit zein entzulotan, ondo egongo zala eukitzia beste bat, ez dakit, esaten dozu, dagoela ja, testurak eta hori aldatuta, ero jugabilidadia ikutu barik, edo... Niri bai guztiko baten ikusti hori zebera, Resident Evil bat, 2, 3 originalak, ez remakeek, horren portxu bat edo remaster bat, karo, ja remakeek aztute geratu dire, eta gaur egun ez dau bideri jolasteko horretara... Hori zaten nahi neban, Vale. Hori, igual pixka mejorauta grafika aldetik, eta igual jugabilidadian oso zarra geratu dana. Aldatu, buskat... Bai, kontrolak adibidez, hori da. Baina mantendu jokua lehen zan bezala, oso desberdina da, herria, ez? Bai, nire guztu baten, ez? Ostras, bigarrena originala, lehenengo originala kristona dira, eta merezi da, geratzi astute ja remake gaitxik. Bai.
Deno Monster Hunterra imaginatzen zerbait aterako dutela, ze Capcomen urrezko joa da, Monster Hunter. Bai. Ba, hori da justo, sekula probatu ez duten Nik ere ez. bat, eta gainera azkenak eukizeban errekastakin eta gogoa sartu jatan, baina... Ja. ez dakit. Ta- Segurunik erakutsiko da, ez? Justo gaur edo atxo, Monster Hunter Rise-en azkenengo egunerakete iragarri dabe. Osa, que seguro ya, horrengoan, ingo da, belez. Bueno, eta Dino Crisis, bueno, nik uste zenbait jende damakila urteak horren zai. Bai. Ni honi musan zai, Baita, hori musan era. Eta kasu hortan bebarreine, sarran remasterak emoten badozte zean, lehenengoan atara bien oin urte gitxi batzuk, baina gero bigarna oso ondo dagoela horraztut etxi dabe, eta guai egongo zen. A ver se esaten dozkuen. Ba, Damian, eiten diguzu, jake Capcom Showcasea aipatu ezun, urrengo egunetan daukagunan, resumena? Hori da. Akordau, aurten ez dala eirurik egongo, baina komentatu ginoan bezala joan zan astean, bideojokoen enpresak eta garaitzaileak zuzeneko berezi pilo bat gertatu ditue, eta azkenean eirua izan barik, egongo dira aurkezpen mordo bat, jarraian, oso fetxa antzekotan, orduan, izango basan bezala eiru bat, ez? Orduan, aritzek izan den bezala, errepaso izango zan, atzo egon zan, Guerrilla Collective, hemen guztako jaten igual Lander edo aritz, ez dakit, ikusi zinuen, edo begiratu duzuen zeagertu dan, baina hola, ipamen txiki bat egitea. Nik labur pentsu ikusi neban, eta, karo, azkenean ziren indie pilo bat, batzuk hobiek, ez da du txarrauek ez, itxura hobi edo txarrauek, baina niri bik, erakarri doztien, jasagutzen ebazenak aurretik, lehenengoa da Anton Blast, dala olako Wario Land laugarrenan klon moduko bat, oso itxura honagaz, oingitzik Kickstarterra hain bien, eta demoa dau probetako Steamen. Uste dut justo atxobe, tai demoa guneratu biela edo oso zerren bien horregaz. Eta oso atal grafiko politxegaz, hor ikusten da, nahiko estetika eta trailer ganberroak. Esplorazio bideojokutxuet puslikaz. Eta PC-erak ustot danatarako urtengo dela, PC da kontsolatarako dela oso zer. Eta hori, Wario originalak gustuko badeko zuez, edo oingitxi urten da Pizza Tower, honek be antzeko itxura politxedeko izan. Osa, grafikoki pasada bat izan. Oso 80eroak, bideoak. 80ero, 90eroak zea horiekin. Bai, 90ero, nik uste. Bai, 90eroak ella. Bai, retro toka hondia. Oso ondo. Eta, gero... beste joko bat. Bai, beste bat, asko, ja urtiek daratzen azain, World of Horror, dala olako pertsona bakar batek eginiko bilurrezko roguelike moduko bat, eta hainbat urte daroaz ja sarbide goiztiaren, early accessan, eta eskanik atxo aprobetxe bien, argitaratze datie baiestatzeko, ez? Urri zen emeretzi estreniko da, PlayStation Post, PlayStation Lau, Switch eta PC-erako, eta da olako aventura grafiko moduko bat, nun partide bako txingusak aldatzen doa zen eta bar, Junji Ito mangakien moduko ilustrazioak irudizekaz, olako kirotxe japoniarragaz zerritzu baten, gauza berezi pasan zidizela eta bar, eta gunek aurrera doa zela ja mundua purtzen dazten da, zorakeri pila ikusten dazten zela. Eta kriston itxurideko, sarbideo goiztiarreko gauzak ikusitxe beretan, ikusten zuen egin zua, pertsona bakar batek egin dugu hau, ganera, ez da garatzaile bez, berez dentistia la guztio, tipoa, jendabena. Osea, eski, flipetako da. Eta, honek bizik izango ziren gitxi gara, holan, atxo ikusi gendu zen gauzatatik, gehizien egarri doztuzunak. Inkarriblea, dentista batek, ez dentistak gutxi esten ditutelago, baina dentista urruti da olako programaziotik eta bideokon garapen mundutik. Irudi danak Microsoft Paint egazin duz. Ostra. Hori ja. Ostra. Jode, Junji Ito enagan ezagutzen, eta pixka gogoratzen doz, nire manga gustoko bat, Aia Mahiro, ez dakit ezagutzen dozen, da Kengo Hanazawana, eta badauka estilo bat, gainera gaia hortik ziak doia, eta, komentatu iten dut, Aia Mahiro, manga, nahi da benantzat, eta jode, atentzio gina mondo, ez, berez, hau Junji Ito nahiko zagunea bideojokuen munduen bebaiz, hau goratzen zari Kojima zelan ibili izan
Silent Hills garatzen PT hau demo zagune. Ba, bertan egon zan bebai sartun de Junjito hau, bilorezko elementuek eta gidoiz eta sortzen. Eta berez honek bebadeko zean bat manga da anime oso zagunek, Uzumaki eta alakoak. Ba, bilorezko historizak ustean bat zen oso bai, hori ezaguna da, bai. Bueno, ba, hau atzo izan zen, orduan ja ezingo dozu ikusi, baina hemen zuzenekoan baldin basarete urrengo batzuk ikusteko aukera izango dozu. Adibidez, bihar, gabian, ekainak 8. Bihar ez, gaur, Damian. Osa, gaur gabian, barkatu, esan dutzuet, gaur, azkenek egia betian dazkat buru, orduan, gaur gabian, ekainak 8, eukiko dugu, 9 Summer Game Fest, eta gero, berandutxo hau, Day of Depths, bai, 11etan, eta gero ja, bihar, izango da, bai, gauerdian, Devolverreko zuzenekoa, hori be oso gomendagarria da, ez? Oso berezia izaten da, eta itzen da beneiko show diferentia, ez da, niri asko gustatzen jat, hau ikustia. Gero, bederatziretan, bueno, izango da baita bihar lehenago, bederatziretan Tribeca Games Spotlight izango da, eta ja, kainak 10 zapatua, larun batean, 7 Wholesome Direct. Hone dio jokuak, ba hori, Wholesome jokuak, ingenuan berezi bat, azkenean ez daukala, ez, agresibidadeik, ero ez daukana oso diferentia dienak, ez? Beste zerbait saltzen da benak, ba hori interesantia izan leike, eta 7 ekainak 11 Xbox Game Showcase egongo da, eta, bueno, gu saietuko zuzenian emoten hau, arazorik ez baldin badagola izango da, mentuitzen, eta gero, baita, hori bukatu bezain laster, Starfield Direct bat egongo da, orduan, karo, Starfielden zentraltako Xboxen zuzeneko bat, betez dakin. Esan dute Lander Starfield Directa zenbat iraungo du? Ez. Eta besti, bez, Xboxena besta bai patu ez, bez. Ordu terdi inguru izango dela, normalia hona ezaten da, baina bai. Bai, eso, ziterdi behatzirak hasiko da bestia, seguramente. Vale, eta gero ekiko gu baita, 10etan, kainak 11 baita, PC Gaming Show. Hemen, zerbait PC-erako zerbait interesantean noiz bait erakusten dute, baina daun kongresu guztietatik lentoena izaten da. Bai. Increíbleko lento. Eta gero ekainak 12an, astelenean ukiko gu Ubisoft Forward, eta azken aldian izan danakin ni besto gauza handirik, espero, personalki. Entzat. Eta hori 7etan izango da, ekainak 12an, astelena 7etan. Ez que Ubisofteko ekspaitzen azten euren estudizio txikizirin jerra moten, betiko Far Cry, Assassin's Creed, partizte honetan akaz jarraitzen badaben, akabo da, ez que ez da be... Bai. Ez da git, azken aldi izan... Eskaz. Eta bueno, pero ya... Bai, bota. Esan, ni aurrera. Ez, igual hanitzen txatoran interesgarrizena, The Crew da, ezta? Hau lasterketa jokue. Baina txitzeiten gustatzen The Crew. Ez, Porratu nuen eta... Simulazioara aldera gehiago tiratzen dut. Arkadeak beti, disfrutatzen dira, ez? Forza Horizon horlakoa, baina... The Crew ez dakit, sentsazio aldetik gidatzeakoan oso arraro ematen zin. Gero igual aldatut, baina ez dakit. Bere momentuan ez zitzeiten gustatu. Aia motorfesta honek meretzi da ben ikusko gu. Hor barronetan da, aia. Eta hau entzuten baldin basabiz, asteartean edo ostegunean, zorionak, ze biharko, urrengo eguneko ekitaldia ikusteko aukera izango dozu, ez? Kasu honetan, ekainak 16an, goizeko 5etan, hori be, bakoitzaren autua da, erabakitzea, zuzenean ikustia da ez, baina Ryo Toku, Laika Dragon, ero lehen Yakuza san, estudioak, Yakuza egindaben estudioak, egingo da bolako summit bat, ez? Dana RGG Summit 2023, eta, abese orkesten da ben, azkenean hone dauke nire ustez fanbase oso potente eta fidel bat, loyal bat, ni egia esan, naiz ibili izan, Yakuzetan ez Laika Dragon, ez? Oin dana isinetan, baina Laika Dragon frankizia hau ezagutzen da bena, benetan maitxe izaten dau, ez? Oso kalitatea altuko dela, eta ni gustako jaten, egunen batean, honi... Merezi da, saiakera bat emotia. Sartun Yakuza 0 bategaz, hori dela, gaur egungo mekanikak apuru jarratzen dauzena da parte historia aldetik honen eta holan. Eta hori guztetan badatxun ja bestetanak aldozuz probe. Baina bat protagotan 0tik hasiko nintzen.
Vale, ba, gero igual... Oso ondo, eskerrik asko aholkoa gaitik. Eta albiste txiki batzuk egon dienak azkar-azkar... Eita ditu? Neba oso bakarrik esan. Bai. Esan ez edan, eta... Bueno, ba, Steam eta Dolphinen ingurukoa, ez bakizute ez bazeaten enteratu. Dolphin Nintendo DS-ko, ez Wii-ko emulatzaia barkatu. Wii-ko da Wii-koa da bizena da. Bai, bia dia. Ba, beira, ni Wii-tik ezautzen nun. Ba, bueno, nahi izan zuten atera Steamen, baina, bueno, ez Steam Valve berak kontsultatu zion Nintendori legala zen edo ez, eta Nintendok esan dio ez, zelan dergizkiz banao, emulatzeak ibiltzen ditu kodigo batzuk non originala dianak. Bai. Oinoko uste, torri eta biz gora eta bera horregaz... Baina, bueno, arazoak izan ditxo. Bai, azken Nintendo kalan dabe hori, izan dabena da ez dabela gure, eta Valvek, bale, eta aurrera, oza, ez dabe... Steamen debalde jartzea pentsatze zuten o ordainduta? Ze, horre egon daiteke koska, Baita, baina hor egon leike koska bat, baina egia da, gero artxiboak zeintzuk dienan arabera, ero garapena zelako dan arabera, izan leike legala edo ez. Bai, baina zanaet... Bai, lukratzen dien edo ez. Ez, bai, baina horren aparte zan dut, Zelda hartetzen ez. Nintendok, zehai, Valveri debekatu indio, Steamen jartzea. Bale, baina gudakigunez, Nintendok, Dolphini bere horri aldean ez dio debekatu. Orduan, hor da gauza raroa? Neretz ustez bentsat? Zela publikatu ya da ben, igual Dolphinak ero bere pagina badauzka bioseko artxiboak eta. Hori ja ez da egiten. Igual ez, baina igual da besteri parik, ez? Dolphinekoari mile biderez botako txien sarratzeko, baina legalki izin da baina ez, eta Valvek ja zuzenin galdetu indotxielez, basan da, bai. Igual izan da, Valve interesatze jako sartzea hor. Problema dati fuera eta listo. Claro. Ez da gero, bai. Gaina, Valve Nintendo tineko arazoa euskazean. Steam Deckan Switcha emulatzen azaltzen dela bideo guztietan. Adibidez, RetroArca, emulatzaien hau fronten dau beba dau, Steamen. Eta bertan, emulatzaile bakotxan core edo nukleoak, ez, aparte, DLC moduen eskatzen dabe, ez danak toakoak. Claro, justo Nintendonak, kontsola barrezenak ez dire goten, eta suposatut barrazio barri negatzea. Ba, bueno, urrengo albiste... Urrengo notizia, bizkotxoa pixkat. Bai, Metal Gear Deltan talde zaharrak lan egingo du, Kojima faltaka, baina gutxienez veteranoak egingo dute. Eta, bueno, Street Fighter 6 leheno aipatu deu bere DLC erakutzea zezaketen, orain dauden kongreso erakustaldietan, baina, bueno, jolas base da, oinarrizkoak, 3 egunetan milioi bat alez saldu du, bastante, bere motako jolas baterako. Eta gero aipatu duguna ez, MetaQuestakin, Vampire the Masquerade bat aipatu dugu, hortaz berri bat dator, informazio hori ez da. Gertatzen dara da, Vampire the Masquerade atzo espalago kerero, inala biogunero atzo, intzeba nolako anunzio bat, aurre erosketa guztiak fisikoan zerenak, itzuli egingo zitzuala, eta gero, digitalian darenei aukera emango sotzala itzutzeko edo ez. Eta gero esan dabe, nobedade asko etorriko dala iraian. Eta, karo, alde batetik emoten dau, datorrela jokua, iraian, eta beste alde batetik, atzera botatzianak, ez dakizu dan. O garesti hau saltzian nahi da, bela? O ez dakizula, ez dakizu ze txarra de emoten dau, ez? Orduan, ni bentsat gustatzen jagunak eta atzetik gabizenak, bai, ez dakigun hondik hartu, ni bentsanago, Nik uste hori, azkenien, taldi egaz eta horren bestara segon diri jugun garapenagaz, ez dakiz erotik atziko ziren, edo bentset erakutsi da bena, oinartin erakutsi da bena asko aldatuko bien, eta esan da bitxu bat, espadan holan hasiko gara. Itzuli, abixatu, eta gero nahi da benak apunta, bero ez. MetaQueste... da digitalian aukera mondia da bela. MetaQuesteko jolas bera izango litzake? Ez, Justice. Apartez, bale. Itxura nabeko labe bai horrek, Justice horrek, Eta gero, Juan San urtean irten zana, Swan Song ero izan zan, ez? Bai. Hori da. Baina benetan potolua izango zen Bloodlines bat eta Bloodlines B, ez? Redemption lagata bai bere altarian. Bai, horren bile, betxete lehenengo tralerrak izten itxuru ikitzen bidean, eta penie da, hor geratu dela, zen urtean da, ostras. A ver. Ba, bueno, beste albizterik gabe, pasatzen gara analizira. Eta, de hecho, analizia pixka motz geratzen baldin bajatzu Lander denbora gaitik edo, nik uste aurrerago egin leikela bigarren zati bat, ero... Ados. Hori parik. Ea ba, analizia.
Analizia. Egiz izan behar badugu, gure saioan ez dakitze gaitzik, baina tio joko gitxia aipatzen dire, ez? Bentset, igual albiztitan dalan bai urtetan dire, baina gure analizizetan edo gure artien, ez dugu horren besta aipatzu. Oso holzonga ero espata salea. Baina, egiz da, bai, bideojokoen munduen dagoen generorik nagusizenetako dela, eta gure gustuko netako, bai, ez? Horren artien, azken urtietan gehien gustatu zaigun bideojokoen artien dago Doom Eternal, 2008 ID Softwarek kaleratutako bideojokuen, ni behin da barreren murgildu naz, eta hori ez da azken ingure saiora kartzeko karaizi dela uste dugu. 2008 PC, PlayStation 4 eta Xbox One gaiutan estren esan, eta purtzio berandu hau uste urte berien izazela Switcheko porta kaleratu bien, ez? Azken finien da, 2008ko Doom berrabiaratxe jarraipen hor, ez? Erdi zerotik hasi ziren, baina ez hori jarraitzute, honen jarraipen zuzena izango zen Eternal, eta zelan ez, violentzize, tiroketak eta sarraskizek diren nagusi, ez? Ja joku hasikeratik jartzen dozkue, lurre inbadiute dagoela, diaurruek, demonizoak, inpernuek ez, ja konkiste dabela lurre, eta alako espazioan dagoen ez, base batetik hasiko gara gure Doomslayer protagonistiagaz, eta bertan ja armak argetan, egurre moteko prest dau, eta zuzenin ja tiroketak hasiko gara, tutorialien dana dire tiro, dana dire kolpiek, eta jota fuego, azken finien. Doomen, bai eurekoan eta bai oingoan mugikortasune da nagusi izan, ez? Ziztu bizinilko gara aurre atzerako garekoetatik. Ja, 2008ko Doom harine eitzen bazan, ja, Eternalera jolasten badozu, zoratu itxezara, ez? Ez da bakarrik askar mugitzezarela, saltokaz, jauzi bikoitzak, bulkada dekozuz, kokalekuetan, holako, ez, aurreratzera salto eitzeko elementuek dauz, egaz urtetakoak. Gantxo bat ere bai. Gantxo bai, sabiz, ziztu bizizen, eta ja, Eternalera jolastu hostien, eurrekoa geldoa eitzen datzu. Eta beste joku danak, zizango txut, tortu girezoaz, ez, tortuka baten moduen. Orduan, ardatza mugikortasune da, baina baitxe bai, badekon armategi zabala, ez? Eskopetak, metraietak, bazukak, plasma izpizek. Egiz izan, ez da bolako berrikuntza handirik eurreko jokuak alderatute, baina bai sartzen dire asko hobetzen juteko aukeratan, ez? Adibidez, armagagotzak bere bigarren tiro deko, eta zori bakarrik. Bigarren tiroak bi aukera edo modalitate desberdin deko, ez? Adibidez, eskopeta normalak granadak jarrutitzeko aukeri deko, baina beste modifikazio bategaz, olako eskopeta metraieta moduko baten bihurtu alda, ezta? Ganera honek, modifikazio bakotxan ezaugarrizek hobetzeko aukeri dau, misionetan lortzen jungo garen olako, puntu eri esker. Eta adibidez, eskopetik granadak lehenengo 3 izango dire, baina hostien 5 jarrutitzeko aukeri dekozu, azkarra hau mingiza betzen dabe, alako zetsuek, ez? Orduen, ja, berez, armategiz oso zabala dekozu, baina ganera, borrokatan, dozenak atresna dekozuz, aukera desberdinek zabaltzen juteko, ez? Adibidez, granada jaurtigailu dekozu, granada normala dire, edo izotxeskoak, horrek aldatzen jungo zara nahi dozun beste, gero zue jaurtitzeko gar botagailu dekogu, ukabilkada bat dekogu, ez tala bakarrik kolpe normala, ukabilkada odoltxue blood punch detzen dutxie, da horregaz inguruko txaidanak hiltzeko aukeri dekogu. Zer da kontue? Tresna bakotxak geuza desberdinek emoten da bera, ez? Adibidez, zue bota askero eta txar bat zuten jarri eskero, onden tiro itxerakoan armadurie botako dugu. Orduan, hasik baten igual ez da moten horren besterako, ezkar askorik arduratuko horregatxik, baina ja behin saltasun handizenetan edo borrokarik atzenetan bai ikusko dugu, ez, ostras, hauen bizirik jarraitxe dut, oza. Bila joan biasa, ez? Bai. Estrategia bat planeatu. Galdera askar bat, nidokate ez Doom 2008koa. Eta berez, puntuazioak eta estiloko dauzke, mereziko zeban Doom Eternal hartzea? Game Passean dago, nahi supratu. Eurreko guztia datzun? Nintzen asko ibili. Ni jolastu dut Doom sarretan. Nik uste dut Eternal Doom sarra... Bueno, handik izatuko da Doom sarrana, ze... Bizitan da, Doom 2008ko Doomen da bai hemen, hori, ez da mugikortasuna epatu dugu, ez zara geldigo. Geldi bat zuzen, hiletxezara, eta joku sarretan holan zame bai. Baina nik uste hemen, ja, estetik aldetik eta txarran diseinu eta holan oso retroa da. Bai. Alde batetik ez, kolore asko dau,
munizioa, dana dira horrako koloretako argizek, etxai asko bebai, begi handizekaz, talakoakaz, bazien jokusarrak gogorakatzen da, zentzu horretan. Eta, nik uste dut eurokoa erdi guzti badatxun, lehenengo hori pasetia esango nutxun, ez komendakotu nutxun, baina hostien merezi deu Eternalera jolastiko bai, niri, beretan, azken urtitako tiro jokurik honetariko atxedate. Eta ero, landarra ipatzea baita ere, errendimendu aldetik espektakularra la jolasa. Grafikoki oso ondo dagoen da, hori beti euki da dumek, eta oso ondo dabil, ordenaiban, bentsat. Bai, zaila komentu dugu, Switcherako porta dau, bere mugakaz, bere izmen asko bagatute dau, FPS-iek bagatute dau, eta bar, baina Switchien doa alako jokuet horren ondo ikusten dana. Steam Deckan, izpien trasadurigaz, edo Ray Tracingaz jolasteko aukeri emoten dutxo, zorak eri beda. Eta oso ondo ikusten da, kokalekuek zetasunegaz beteta dauz, zure armak bebai, mili efektu dauz pantailan, ez da gelditzen joku, ez dugu atxeden ikartzen. Eta lan dabe, hori ez da, 60 FPS-etara eta kriston kalidadegaz ikusten, zabiz? Eta bai dauka retroan santzua, bentsat bideoan ikusten dutena gaitik. Bai, eta adibidez, sekartu piloa dau kokalekuetan, aurreko joku megote ziren, baina ongan ja horren retroak dire, galdera ikur erraldoi bategaz agartzen dizela, ez mapan, jokuen bertan. Eta adibidez, dauze, desblokietako olako panpina moduko batxi lortzen duzuz, gero horregaz etxaizen olako bisori edo ikusteko aukeri desblokietan duzu. Joku sarratako, ez bakarritu menak, Wolfenstein eta ez da zen, Commander... Aikin datu ez da, barditxo. Iden joku sarratako abestizen piniloak lortzen duzu, salako guzatxuek ez, osago, kriston retro kutxudeko. Eta adibidez, zure ontzizen, hau da, zure pasi izango esanan, misinioen tartitan hor zauz, baskinek edo azalak desblokitako aukeri dekozu, joku sarratako adoz bebai hortxe, bai 2016ko dumekoa, edo lehengo dumeko traji edau. Orduen aldi berien da, keinu asko betzen dutzi joku sarrari pilo bat, baina gero historia aldetik be nahikoa beratza da. Emoten da bana ino gehiz hau, alde bat dikozu histori zen, aurrekoan esan egoten askorik, bai egoten burruze pasan pernuegaz, zelan zabaldu bien ati eta bar, horregaz ibiltzen apurtxu bet, eta baitxe Doom Slayerran protagonistien flashbackakaz, edo, apur behar historiz ezagutzen. Baina hemen ja, lore aldetik, asko sakontzen dabe, gauza piloa erakusten dabez, eta aldi berien umore hori mantentzen dabe, bai, ikustie bardintzen balako etxain nagusi bateri burue behitzen eta gero horregaz nahi daben haitzen, eta alako gozak, bere humore kutsu edeko brutalidade horrendaren artien, ze joku oso doltsu da, ekusiñoak eta ez dugu zaipatu ekusiñoak adibidez, horriko jokuen moduen etxaizek zorabiatute izterakoan, euren jaso aldaben tiro kopuren arabera, urdinez distiratzen geratuko dire, dorbildu eskero, gorriz agartuko dire. Kasu horretan, jo eskero, olako glory kill deitzen da moduko esekusiño batengo dugu. Eta horre balizuko dugu. Hori da. Eta horre azkenin bizi gehiz hau lortzeko bidi izango da, hola mantenduko gara bizirik, baina esekusiñoak eurek oso doltsu dire, pilo bat animazio desberdin jauz, txarran segun nundik hartzen dozun animazio desberdin da, txar bakotxak beranareko esganera, orduen, zentzu horretan oso zainute dau. Ez da oso mimautako joku bat, Bai. Eta Lander, balkatu, komentatzea betare, leheno viniloan esan zula, soinu bandare bastante ona dauka. Kriston soinu bandideko, hor lioak egon direz, horitxarrez, Mick Gordon musikagilegaz, bat lizkarre ukideuz ide softwarek, eta gaur egun ez da Doomeko musikagilea. De hecho, DLC-etan, The Ancient Gods Part 1 eta Part 2, beste musikagile badekie. Baina, joku originalan soinu bandie, hasta keri beda. Eta hau Bethesdakin dago, Lander. Olako mimautako bug gareko gauza bat. Claro, Bethesda horren beste talde barruen. Bethesda da publisherra, gero ID Software da. Bai, ID Software Bethesda barruen daue, bai, barruan dago. Bai, estudiza da, bai. Esaten do, jode, ikasi leike ez, beste produktu batzutara. Beretame. Ja. Zagurtezan, ondo, kriston errendimendu egaz, eduki pilo bat egaz, jokuen luzie da, etxain nagusi piloak, okaleku piloa dekoz, benetan. Bai. Eta IDDQD, IDClip, eta
Horrek behar aktibelik, ez? Beste sekretu batzuk dire disketiek eta dire kodiek, ez? Vale, Trampak. Eta justo holako kodiek agertzen dira, adibidez. Hori, Pero ganea hori, zure ordenagailu sarrien sartu behar duzuz aktibetako, talako esatzen. Zondo da, Hostia. zondo da. Bai. Bai. Ordenagailu Bai, bai, nik esa, bai. Esan, bukatu. Ez, bukatu gure noan, berez aitzak izen da bengoan, batu meternera barriro, nik uste jairugarren biderra dela jolasten dutena. Baina teleziek ez dute zinez pase, eta horregaitzik hasi neban oinarrizko jokuek, onja pase dut, baina barriro asmoa da teleziek asazteko. DLCak azten dira bukaeran? Bai. Hau da, bale, ez da zerbait sartzen dana bitartean. Historize jarratzen dugu, bai. Vale, betiko bezala esan behar eban, bukatzen dutela gogoak egin du meternalela jolasteko, eta, a ver, gero denbori abia da, baina, bai. Hori da. Ia, oin uti datorrela, ia denporatxo oportxo gizateko da... Hori da. Bueno, nire aldetik, mila esker entzun dozuen guztiei, entzungo dozuen guztiei, ia aurkezpenik ikusteko aukerari daukazuen, eta datorren astera arte, eskerrik asko. Ale, agur.